Irudimena irakurriko dizuegu, espero dugu gustatzea. Bazen behin Gutxi Berri izeneko bidaiari bat. Egun batean itsasontzi handi batean sartu zen bere lagunekin eta urrutiko herrialde batera abiatu zen. Egun asko pasatu ziren eta Gutxiberren itsasontzia kostaldetik urrun zegoen. Orduan itsasoa oso haserre jarri zen eta itsasontzia hondoratu egin zen. Gutxiberrek itsasora salto egin zuen eta uretan zegoela bere lagunen bila hasi zen. Lagunak, non zaudete? Lagunak! Inork ez zion erantzun. Ito egin ote ziren bere lagunak. Salbamenduko txalupetan sartu eta salbatu ote ziren. Nor daki? Gulliber bakarrik zegoen eta ez zekien zer egin. Beraz, igerian hasi zen. Denbora luzean egin zuen igeri eta asko nekatu zen. Ez zuen indarrik igerian jarraitzeko eta itoko zela pentsatu zuen, itxita. Baina orduan uharte bat ikusi hondartza batera iritsi zen eta leher eginda zegoenez lo geratu zen berehala. Esnatu zenean zerbait gertatzen zitzaiola konturatu zen. Ezin naiz mugitu! Esan zuen izututa. Halaxe zen. Hankak, besoak eta gorputz osoa sokaz lotuta zituen. Azkura sentitu zuen gorputzean. Inurriak, inurriak ditut gorputz osoan! Pentsatu zuen, baina ez ziren inurriak, gizaki txiki txiki batzuk ziren. Gulliber indarka hasi zen bere burua askatzeko, baina milaka gizaki txiki zituen inguruan eta jostorratzen tamainako geziak botatzen zizkioten. Ai, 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 min ematen didazuela! Kexatu zen Gulliber. Ba geldi, geldi egon. Errepikatu zuen beste batek. Gero beste gizaki txiki bat egurrezko aldamio batera igo zen eta garrasika hitz egin zion. Entzun ongi! Hori, hori, entzun ongi gizon handi mandi! Errepikatu zuen milaka hotsek batera. Hitz egiteko modu xelebrea zuten gizaki txiki haiek. Batek esandakoa guztiek errepikatzen zuten. Erregeak hizketan jarraitu zuen. Hau Lilliput da eta ni naiz hemengo erregea. Askatzea nahi baduzu gure laguna izan behar duzu. Hori, hori, gure laguna izan behar duzu askatzea nahi baduzu. Errepikatu zuten berriro milaka hotsek batera. Erregea haserretzen hasi zen. Ez ezazue errepikatu nik esandako guztia, kontxo. Eta isiltasuna egin zen. Erregeak hitza hartu zuen berriro. Gure laguna ez bazara lotuta utziko zaitugu eta piztiek jango zaituzte. Hori, hori, piztiek jango zaituzte. Hasi ziren berriro milaka hotsak. Gulliberrek ezin zuen gehiago erotu beharrean zegoen ahots haien burrundarekin. Ondora ondo, da zuen laguna izango naiz, baina ez errepikatu erregeak esandako guztia, erotu egingo naiz eta bestela. Erregutu zien. Gizaki txiki haiek eskatu egin zuten azkenean. Eta Goiberek jatekoa eta edatekoa eskatu zizkien oso gosetuta zegoelako. Bai, ekarriko dizugu asetzeko adina. Esan zuen erregeak. Hori, asetzeko adina ekarriko dizugu. Errepikatu zuten milaka ahotsek batera. Liliputen dena zen txiki-txikia eta horregatik gurdietan ekarri zizkioten janaria eta upel ardoak. Eta Gulliberrek gizaki txiki haiek eraman zioten guztia jan zuen. Aizu, baina kontuz ibili gu zapaldu gabe, eh? Esan zion gero erregeak. Hori, gu zapaldu gabe ibili kontuz. Errepikatu zuten denek batera. Bai, kontuz ibiliko naiz eta ibiliko naiz kontuz zuek zapaldu gabe. Esan zuen Gulliberrek. Bera ere Liliputeko biztanle txikiak bezala hitz egiten hasi zen konturatu gabe. Gero erregeak esan zion. Aizu, mesede bat eskatu behar dizugu. Gu gerran gaude aurreko uhartekoekin eta zuk lagunduz gero erraz irabaziko genuke. Hori, erraz irabaziko genuke gerra zuk lagunduz. Hasi ziren berriro denak batera. Ondo da, ondo da, lagunduko dizuet, baina isildu zaitezte mesedez. Esan zion Gulliberrek eskua belarrira eramanez. Hala aurreko uharteraino igeri joan zen Gulliberrek. Hango biztanleak ere liliputarrak bezain txikiak ziren eta ikaratu egin ziren Gulliberren ikusi zutenean. Ai ama, erraldoi bat, erraldoi gigante bat! Egin zuen garrasi batek. Hona datorrela, hona datorrela, ai ene, egin dezagun ihes! Beste batek. Eta denek korrika ihes egin zuten izututa. Gulliberrek liliputarren etsaien armak hartu eta itsasora bota zituen. Gero hartu zituen hango txalupa guztiak eta Liliputera eraman zituen. Liliputarrek pozik eta bibaka hartu zuten Gulliber. Gerra irabazi dugu! Esan zuen erregeak pozik. Biba Gulliber, gora Gulliber, irabazi dugu gerra, Gulliber gora, Gulliber biba! Entzun zen milaka ahotsek oihartzuna. Gulliber ordea ez zegoen konforme. Ezetz esaten zuen buruarekin behin eta berriro ezetz eta ezetz. Ez duzue gerra irabazi, bakea irabazi duzue, orain bakean bizitzeko aukera duzue, hitza eman behar didazue hemendik aurrera ez duzuela gerra gehiago egingo eta bakean biziko zaretela. Eta liliputarrek baietz esan zioten, handik aurrera bakean biziko zirela, gero esker onez txalupa handi handi bat egin zioten liliputar guztien artean eta jan edariz goraino bete zuten. Erregeak agur hitza esan zizkion. Agur lagunak! Liliput beti egongo da zorretan zurekin. Isiltasuna egin zen. Oraingo honetan inork ez zituen errepikatu erregearen hitzak, denak oso triste baitzeuden Gulliber. Bazioen. Eskerrik asko! Esan zion Gulliverrek. Eskerrik asko guztiarengatik, beti gogoratuko naiz zuetaz, agur eta ondo bizi. Eta hori esanez, arraunean hasi zen Gulliver eta Liliputetik.